Kaixo eta arratsaldeon. Arratsaldeon eta ongietorri gaurkoan gure hitzaldira. Ez dakit ondo entzuten zaidan, ez bazait ondo entzuten komentarioetan idatzia zuen mesedez. Betiko moduan dakazute aukera zuen dudak edo kezkak idazteko, bale? Eta hitzaldean zehar edo bestela hitzaldia amaitzerakoan, duda horiek edo kezka horiek argitzen saiatuko naiz. Gaurkoan euskarako itzultzaileen inguruan hitz egingo dugu, bale? Eta guzti honen pixkat inguruan, bale? Itzultzaileen inguruan. Hemen sarrera irakurriko izuet. Gaur egungo itzultzaile automatikoek itzulpen ia perfektu askaintzen dizute. Ezagutu ditzagun itzulpen automatikoaren aurrerapenak. Gaur egun ohitura daukagu, edozein hizkuntzatan dudak izan ezkero, online dauzkagu itzultzaile automatiko asko, bale? Gaur euskarazko itzultzaileen inguruan hitz egingo dugu, baina hasieran ikusiko dugun kronologia hau edozein hizkuntzatako itzulpen sistematara moldatu daiteke pixkat orokorrean, bale? Itzultzaileen itzulketen nolabait kronologia lau ataletan banatuko nuke, bale? Hasieran, arauetan oinarritutako itzulpenak egiten ziren, bale? 1950ko hamarkada horretan, arauetan oinarritutako itzulketak egiten ziren. Ondoren itzen gugu pixkat zehatz-mehatz lauen inguruan, bale? Urrengo nolabait atala, adibidetan oinarritutako itzulpenak ziren. Hori 1980 hamarkadan egiten ziren itzulpen sistema horrekin. 80 hamarkadan ja itzulpen automatikoak eta estatistikoak erabiltzen ziren, bale? Nolabait bertan ja ordenagailuak teknologiaren garapenarekin teknologia berri hauek garatzen hasi ziren. Eta gaur egun itzulpen automatiko edo neuronalak direnak, edo sare neuronalak edo adimen artifizialeko sareak deitzen diren teknologia horiek erabiltzen dira, bale? Bertan 2014 urteak jartzen dugu, baina gaur egun ere teknologia hori ere erabiltzen da. Pixkat banan atal horiek argitzen hasiko naiz. Beraz, 1950ko hamarkada horretan, arauetan oinarritzen ziren itzulpenak. Hau da, arau zehatz batzuk genuzkan eta arau horien kontuan hartuta bakarrik egiten ziren itzulpenak. Beraz, hitzen itzulpenak oso literalak ziren, bale? Eta esaldia kontuan hartuta ere akats ugari genituen. Zeren azkenean hitzak literalki itzultzen ziren eta kasu askotan hitzak elkartzerako garaian esaldiak ez zeukan zentzu handirik, bale? Gramatika zuzenketak ere ez ziren egiten, literalki itzultzen zen eta punto horraino iristen ziren itzulpenak. Eta oinarrizko zuzenketa morfologikoa eta sintaktikoa. Oso basikoa zen oinarrizko morfologi aldetik eta sintaxis aldetik oso basikoak izaten ziren zuzenketa horiek, bale? 1980 hamarkadan, hamarkada honetan 1983 urtean okerrez banago, internet nolabait mundura eskaintzen da, eta ordenagailua eta interneten garapenarekin teknologia berriak sortzen dira. Kasu honetan, itzulpenak egiteko oraindik teknologiatzen hain ohizko erabiltzea, bale? Gehien bat hiztegiak eta genituen, baina itzulpenak ja ez ziren hain literalak, bale? Kasu honetan, itzulpen
Itzulpen, bueno, bertan jartzen du irakurriko zen. Itzulpen automatikoaren aurrek urratsa, itzulpena, hizkuntza azterketa sakonik egin gabe, eta egindako milioika itzulpenetatik abiatuta esaldi berriak itzultzea. Oda, ordura arte itzulitako esaldi edo testu batzuk kontuan izan da, gehi pixkat geneukana aztertuta, itzulpenak egiten ziren esaldi berriak sortuz edo nolabait sintaxia aldez aurretik egiten etzena, sintaxia kontuan egiten izaten genuen eta abar, ja nolabait aldez aurretik itzulitako esaldi horiek kontuan hartzen zituen eta horrek era berean gaur egun dauzkagun itzulpen automatikoetarako lehen paus hori izan zen, Gaur egungo teknologia pixkat horretan oinarrituta dago. Kezkarik ez diazu idatzi, beraz itzaldiarekin jarrituko dut. Bueno, 1980 hamarkadara pasako gara orain, eta hemen ja teknologia asko aurreratua geneukan, eta ja datuetan oinarritzen hasten gara, Bueno, bertan dauzkagun 3 puntuak irakurriko dizkizuet lehenengo, datuak oinarri hartuta, probabilitate eredu bat egin nahi du. Itzulpen eredua, litekena eta esaldi bat beste hizkuntza batean idatzitako beste batean araberako izatea. Eta azkeneko puntua, hizkuntza eredua, hizkuntza jakin batean erabiliko den hurrengo hitza iragartzen du. Bueno, adibidez, gaur egun, Google bilatzailea edo beste dozen bilatzaile erabiltzen dugunean, idazten dugunean bilatzaileak idatziko dugun hurrengo hitza edo esaldia proposatzen digu, Agian asmatzen du, agian ez. Nola egiten du hau? Hemen aipatu ditugun oinarri hauek kontuan izan da. Hau da, beste kasu honetan bilatzaileetan, beste erabiltzaile batzuk zer bilatu duten kontuan izan da, guk bilatuko duguna nolabait proposatu du edo asmatzen du edo proposatzen dugu. Kasu honetan, itzultzaileetaz hitz egiten ari bagara, zer egiten du sistema honek? Bueno, guk zer idazten dugun testua kontuan izan da, eta aurreko batzuetan beste erabiltzaile batzuek edo guk geuk itzuli dugunak kontuan izan da, esaldi horiek kontuan izaten ditu, ondoren guri emaitz bezala esaldia itzulita emateko. Beraz, ez du hitzez hitz nolabait dena itzultzen baizik eta guk idatzitakoa esaldi moduan hartzen du, datu basetan gordetaukan itzulpen hoiekin nolabait alderatuta eta horiek kontuan izan da, nolabait sistemari egokien iruditzen zaion itzulpena ematen digu, Bueno, marka honetan ere 2 puntu gehiago dauzkagu, eta esaldietan oinarritzen den testu ingurua handitzen da, eraldaketa sintaktikoak mugatzea. Bueno, azkenen lehen aipatutako gauzak dira, elementuak dira, Esaldietan nolabait oinarritzen hasten gara sistema hauekin, eta sintaktikoki aldaketa handiak egotea eragozten du, Eta horreko puntu batean ere aipatu dudanez dizuet komentatu, baina beste hizkuntza batean, azkenen guk hizkuntza batean sartzen dugu tekstua eta beste hizkuntza batean lortzen dugu itzulpena, Beraz, hor bi hizkuntzen sintaxia da morfologia ere kontuan izaten du gero itzulpena egiteko, Bueno.
azkeneko urratsera pasatzen gara, hau da, lehen aipatu dugun kronologia horretan, azkeneko pausura, iritsi gara, eta ze pauso da hori, ba, bueno, sare neuronalak eta adimen artifizialen oinarritutako sistemak dira. Bale? Azkenean, hauek zer dira? Azkenean, pertsona bat ez dira, ordenagailu batzuk dira, baina pertsona bat izango balitz bezala, sistema hauek ikasi egiten dute. Zer ikasten dute? Ba, bueno, lehen esan dugun moduan, sistemak kontuan izaten du, erabiltzaileak ez pertsona bakarrik, baizik eta itzultzaile hori erabiltzen duten pertsona guztiak egiten dutena aztertu egiten dute, ze esaldi itzuli nahi egin, ze esaldi itzultzen dituzten edo ze esaldi itzuli nahi dituzten, bale, hizkuntzaten dit bestera, parametro asko kontuan izaten dituzte, baina nolabait guk erabiltzaileok egiten dugun guzti hori kontuan izan da, sistemak ikasi egiten du hurrengo batean itzulpen hori egokiagoa edo bizkorragoa izan alizateko, bale? Bueno, hemen dauzkagun puntuak irakurriko izkizuet. Oroimena mantentzen duten sare neuronal errepikakorretan oinarritzen da. Testua memorian mantentzen du etorkizuneko itzulpenerako eta nolabaiteko interpretagarritasuna ematen du. Bale? Hau da, orain arteko 3 urrats horietan ikasitakoa kontuan izaten du, baina hortik aurrera ere ikusten duena horretaz ere ikasi egiten du eta hurrengo baterako kontuan izaten du ikasitako guzti hori. Guzti honen emaitza zer izango litzateke? Arintasun handiagoa, testu inguruaren erabilera hobea, azken finean emaitza hobeak, bale? Hau da, lortzen ditugun itzulpen horiek egokiagoak hobeak dira, bale? Zergatik zea aurreko batean akatsik baldin bazeukan horretaz ere ikasi egiten du eta akats horiek zuzendu egiten du automatikoki. Ez denak, kasu batzutan sistema horiek garatzen dituzten pertsonak gauz batzuk aldatu behar dituzte, baina beste kasu batzuetan sistemak berak ikasi egiten du. Eta ikasten duen gauz horiekin aldaketak egiten ditu. Emandako itzulpen horietan nolabait aldatu ahal izateko. Bai? Bueno. Hau pixkat teoriari dagokionez eta teknologiari dagokionez, sistemai dagokionez. Guzti hau azkenean, bai euskarazko itzulpenetan, inglesekotan, edozen hizkuntzetako itzulpenetako sistemetan gertatzen dena aipatu dugu. Vale? Orain, ikusiko guna dira, 4 itzultzaile eta 4 euskararen itzulpenean oinarritutakoak dira. Vale? Bueno, hemen 3 aipatu ditugu, baina 4 ikusiko ditugu. Kasu honetan hemen itzuli, lingua eta eldia ikusten ditugu iruditan, vale? Baina 4 ikusiko ditugu. Batua itzultzearekin hasiko gara. Batua itzultzailea adimen artifizialean ikerketa enpresa Bikontep, vale? Hau da, Bikontep itzultzaile hau garatzen ari den enpresa eta adimen artifizialean oinarritutako teknologia erabiltzen du horretarako. Zein da itzultzaile honen helburua? Bueno, euskara eta gaztelania automatikoke itzultzeko teknika aurreratuak ikertzea. Hau da, sistema hau erabiltzerakoan, pertsonak erabiltzen dugunean, sistemari laguntzen diogu itzulpen hori automatikoki lortzeko modurik onena izaten laguntzen diogu, bale? Gero ikerketa aldetik, euskara batua itzulpen automatikoko zerbitzu bada eta adimen artifizialen sare neuronaletan oinarritutako sistema da, bale? Bueno, lehen aipatu dizuet adimen artifizialean oinarritutakoa zela, baina baita sare neuronetan.
Azkenean bi gauza horiek lotuta doaz normalean. Eta emaitza izaten, emaitza neurona sareetan oinarritutako sistemak, bale? Erabilera bakoitzarekin hobetzen duena. Balen esan dizuedan bezala, erabiltzaileak egiten dugun erabilaren arabera, sistemak guzti horretaz ikasi egiten du, eta horregatik esaten da erabilera bakoitzarekin sistema bera hobeto egiten dela. Kontuan izaten dudelako jendeak zer erabilpen egin duen, zertarako, eta guzti hori kontuan izan da, aldaketarik egin behar baldin badu, aldaketak egiten ditu. Beste erabiltzaile bat, kasu honetan itzuli izenekoa. Itzuli kasu honetan Eusko Jaurlaritzak sustatutako itzultzaile bada, bale? Eta sistema neuronaletan oinarrituta dago, bale? Adimen artifiziala erabiltzea testuingurukoa kontuan hartzeko gai da, bale? Gaur egun pixkat denek egiten dugu, baina hori, azkenean guk esaldi bat sartzen dugu eta hitz batzuk itzuli alizateko inguruan dituen beste hitzak edo esaldiak kontuan izaten ditu, oda kontestua kontuan izaten du itzulpen hori egiteako garaian. Azkeneko puntua, jatorrizko testuak ondo idatzita eta puntuatuta egon behar du. Bestela, itzultzaileak ez du balio. Hau da nolabait, arazoetako bat esate batik, bale? Azkenean, gramatikoki ez badugu oso ondo idatzi, bale? Itzulpena egiterako garaian arazoak sortu ditzake eta itzulpen ez egokiak eman edo itzulpenik ez eman, bale? Kasuaren arabera. Beraz, itzultzaile guztiak zentzu honetan ez dute berdin lan egiten. Kasu batzuetan, ez dute arazorik ematen, baina hori, ematen duten emaitza ez da egokia, gramatikoki ez badago ondo idatzita. Beste kasu batzuetan, sistemak berak identifikatzen du hitz hori guk gaizki idatzi dugula, berak ondo edo modu egokian jarriko luke, eta hitz hori ondo idatzita bezala kontuan izan da itzulpena egingo luke, bale? Gogoratu nahi dizuet, berriro, dudak edo kezkak izan ezkero, komentarioetan idatzeza zuen, mesedez. Oraingoz ikusten dudanez ez daukazue kezkanderik. Beraz, gaiarekin jarraituko dugu. Ikusiko dugun urrengo itzultzailea Elia izenekoa da. Elia izeneko itzultzaile hau Eluiar enpresaren itzultzailea da, bale? Itzultzaile automatikoa eta kasunetan ere adimen artifiziala eta sare neuronaletan oinarritutako teknologia erabiltzen du. Aurrekoak bakarrik euskera eta gaztelanian arteko itzulpenak egiten zituen, kasu honetan Elia beste 6 hizkuntzekin lan egiteko gai da, bale? Euskara, gaztelania, frantsesa, ingelesa, katalana eta galegoa. Orduan, hemen okerrez banago, sistemak berak ez du aukera ematen adibidez euskeratik beste 5 hizkuntzetara zuzenean itzultzeko aukera, baina bai 2 edo 3 hizkuntzetara itzultzeko aukera. Beraz, kasu batzuetan adibidez, agian lehenengo gaztelaniara itzuli behar izango du eta gero frantsesera, bale? Edo antzeko prozesu bat. Baina, dana bertan dokaguzako itzultzaile ezberdinetan ibili beharrik. Beste puntu bat, bale, itzultzailea zure mugikorrean. Hau da, kasu honetan, Eliako itzultzaile hau ere, aplikazio moduan lortu dezakegu adibidez Play Storean, bale? Itzuli, lehen aipatu dugun itzultzaile hau ere,
okerrez banago, Play Storean ere eskuragarri daukagu, telefono tabletean erabilizateko. Bueno, elia itzultzearekin jarraituz, kasu honetan, Microsoft Office zein LibreOfficeko dokumentuen itzulpena ere, egin dezakegu da dokumentua bertara igo eta dokumentuaren itzulpena egiten du. Aukera hau ordeaz dakit doakoa den. Oraintxe bertan duda daukat. Baina aukera hori ere plataforma honetan badaukagu. Vale? Beraz, plataforma hau nahiko potentea dela esan dezakegu hizkuntza ezberdinetan lan egiteko aukera ematen dugu eta gainera dokumentuak itzultzeko aukera ere eskaintzen du. Beno, azkenik, lingua, vale? Edo Mondragon lingua, Mondragon kooperatibaren atal bat dela esan dezakegu, vale? Hizkuntzetan oinarritutakoa. Eta enpresa horri, Mondragon lingua deitzen diote, vale? Kasu honetan, lingua itzultzailea, aukera asko eskaintzen dugu, vale? Hau ere euskarako itzultze automatikoa da, eta 30 formatu mota baino gehiagoko dokumentuak itzultzen ditu. Vale? Formatu mota ezberdinak denean esaten dugunean da, Word, TXT, programa ezberdinetako formatuak esan ditzagun, vale? Ordenagiko formatuak. Ondoren, mantendu jatorrizko dokumentuaren estiloak, irudiak eta gainerako elementuak da. Dokumentuak igotzen ditugunean hauek itzuli ahal izateko, dokumentua daukaten estiloa, irudiak eta gainerako elementuak errespetatu egiten ditu eta ez ditu aldatzen, hau da. Testuaren kolorea, letraren tamaina, bertan argazkiak edo sarte honetu ere errespetatu egiten ditu. Vale? Eta horrelako beste elementu ezberdinak ez ditu aldatzen, bakarrik testua itzuli egiten du. Beste guztia geneukan moduan utziko luke. Eta kasu honetan doako zerbitzua da, baina hilean 500 hitz gehienez. Kasua hori ez baldin bada, nolabait zerbitzu bat kontratatu beharko genuke, hitz gehiago kontratatu ahal izateko, bale? Eta lehen esan dizuen bezala, elia okerrez banago, itzultzailea testua normala hori doakoa da, baina dokumentua itzuli ahal izateko aukera hori, okerrez banago hori ere suskripzio plan bat hartu beharko genuke, edo antzeko zer, ordaindu beharreko zerbitzu bat izango litzake atal hori, baina bakarrik atal hori. Hau da, guk irudian ikusten den bezala, hau da itzulpenaren irudi bat, bale? Webgune bidez. Eta alde batean guk daukagun testua jarriko nuke nahi dugun hizkuntzan, eta beste aldean aukeratutako hizkuntzan itzulpena emango luke automatikoki. Hau doakoa da, baina dokumentu bat igotzea eta horren itzulpena lortzea, hori okerrez banago, ordaindu egin beharko genuke. Beno, hauxe izango litzateke guztia, bale? Labur bilduz, aurrerapen handia hitzen bidezko itzulpenetik, adimen artifiziala duen itzulpen automatiko neuronaleraino. Hau da, gari batean, lehen esan dugun bezala, 50. hamarkadan, hitzez hitz egiten zen itzulpena, literalki, eta gaur egun itzulpen hauek egiten izateko, ez da hitzez hitz literalki itzulpena egiten, baizik eta hitza itzule egiten du, baina inguruan daukan hitzak edo sortzen duen esaldiak kontuan izan da itzulpena egiten du, bale? Askoz konplexua da hori. Eta, itzultze automatiko ezberdinak dauzkagu. Itzuli izenekoa, eli izenekoa, lingua izenekoa, batu izenekoa, eta askoz gehiago ere badauzkagu. Beraz, gaur hemen aipatu ditugunak bakarrik 4 aukera dira, baina merkatuan plataforma gehiago ere badaude, gare batean ere zegoen beste proiektu bat, baina proiektu hori garatzen zegoen
enpresa nolabait proiektu hori amaitutzat eman du eta plataforma hori itxi egin dute. Beraz, ez dute ez daukagu aukera erabiltzeko, baina beste hauek oraindik bai eta beste asko ere oraindik erabiltzeko aukera daukagu. Beraz, mila esker, eskerrik asko gaurkoan hitzaldi entzutegatik edo ikustegatik eta naiz eta zuzenean ez ikusi, edo zen momentuan ikusteko aukera daukazue Gazetagunearen YouTubeko kanalean. Bertan aurkitu ditzakezue, bai hitzaldi hau eta bai beste asko, eta bertan tutorial batzuk ere ikusteko aukera daukazue, bale? Beraz, Gazetaguneak sortzen duen informazio guzti hau ikustera animatzen dizuet. Ez dakit kezkari dakazuen, ez dut zuen kezkarik ikusten, beraz, gaurko hemen utziko dugu, eta hurrengo hitzaldian ikusiko gara, bale? Mila esker gaurkoan hemen gurekin egotegatik, eta ondo izan, arratsaldeon.